Imateo, protekzione altuko gukendua igurtzean duk. Lorentxok lepo jotzen dik. Ez ari fungeto mas, laino maskale zenpozago kortzia. Arrastirion, azelako mugiroa? Nirekilan dantzatu gure zeneuke? Bai, otoi, gisa horretara deskatuta dantzaturen ez duket, ba? Zakiturik gelditu zaigu Euskara batua. Eskerrak asmatu dugula Turbo batua. Euskaldian dixar fiztikoa Registro berria eta aspaldikoa Da nazionala eta Judas, kantione honek fastinatione eragiten dik. Entelegatzen didak, ez? Baiki, arras afursaduk libertimendurakotz ezin egukiagoa. Norra gugui? Pedro? Juan? Ez, Pedro ni nauk, Juan ostera Neroni. Jurgi, nor duk egua malo garrena? Ya os he dicho que no entiendo euskera. Akiturik gelditu zaigu Euskara batua. Eskerrak asmatu dugula Euskara batua. Eskerrak asmatu dugula Turbo batua.